Sozialdemokraziaren etorkizuna, sozialdemokrazia testuinguru iraultzaile baten aurrean. Sozialdemokrazia, hamarkadetan esfortzu korapilotsuak egin ondoren aldi neoliberalean bere presentzia politikoa mantentzeko, ez da testuinguru honenean aurkitzen horrelako egiturazko aldaketen aurrean behar bezala kokatzeko. Denbora luzez, sozialdemokraziak errealismorik ez zuela aurpegiratu zien indar politiko, iraultzaileei, denborarekin indartzen zirudien posizio pragmatiko batean. Pisuzko eredu alternatiborik ez zegoelako. Bereziki Sobietar Batasuna erori eta Txinako ekonomia merkatura ireki zenetik. Hala ere, Europan izaera iraultzailea duten aukeren bideragarritasunari edo bideragarritasun ezari buruzko betiko eztabaidak gainezka egin dezake egungo testuinguruan. Izan ere itxura guztien arabera soldatapeko. Langileak ez, baizik eta elite korporatiboa bera ari dira prozesu iraultzaile bat eragiten. COVID-19aren testuingurua aprobetxatuz eta berrezarketa handia proiektuaren bidez. Aldaketa historikoaren testuinguru horretan. Baldintza objektiboak eta subjektiboak identifika ditzakegu. Analizi mota horretarako ohiko metodologiari jarraiki. Baldintza objektiboen artean, lehenik eta behin, garapen neoliberalaren ereduaren, estandatik gertu, agorpena koka dezakegu. Kolapsotik gero eta hurbilago. Baitago, dagoeneko hasi ez bada, aldaketa historiko honetarako bigarren baldintza objektibo bat testuinguru geopolitiko berria da. Europa eta Estatu Batuak kontrolatu dituen elite korporatiboaren munduko nagusitasuna galtzea ekarri duena. Baldintza subjektibo gisa, lehenik eta behin, internetaren hedapena adieraz dezakegu. Izan ere, gero eta herritar gehiago ari dira sistema pixkanaka askatzen. Azkenik, faktore subjektibo gisa elite korporatiboak aldaketa iraultzaile baten alde egin duen apustua. Identifika dezakegu, Europa eta Mendebaldearen gaineko bere botere ekonomikoa eta politikoa ziurtatzeko. Hau da, sozialdemokraziak ere ez du aukera tradizionalik izango sistema mantentzeko estrategia errealista bat hautatzeko. Langile mugimenduko beste sektore batzuen planteamendu iraultzaileen aurrean. Iraultza abian da, eta ez da iraultza sozialista bat, korporatiboa baizik, hau da, iraultza faxista. Mendeko testuinguruaren aurrean, deigarria da langileek, herritarrek, krisi honi aurre egiteko duten ahultasuna. Funtsean, sozialdemokraziaren eta oro har herritarrak ordezkatzen dituzten erakundeen antolakuntza eta ideologia ahuleziaren ondorioz, ia 5 hamarkadako neoliberalismoaren ondoren. Sozialdemokraziak horren inguruari egin lezakeena edo egin beharko lukeena aipatzea errazegia litzateke. Egoeraren azterketa objektiboa, birkokatzea, prestakuntza, antolaketa indartzea, eta arazoa da ez dagoela denborarik. Izan ere, ez gaude gizarte erakunde batzuek edo besteek abian jartzea planteatu dezaketen aldaketa historiko edo iraultzaile baten aurrean. Baizik eta mendebaldeko oligarkia korporatiboak gobernuen eta komunikabideen kontrol gogorraren eta ekonomiaren leherketa kontrolatuaren bidez hasitako iraultza faxista baten aurrean.